Ekitaldi honekin hasiera emango diogu 2017ko txotx denboraldiari. Iazko uztaren ezaugarri nagusiak, sagardo berriaren nondik norakoak eta sagardoaren munduak 2017an ekarriko dizkigun berrikuntzak aurkeztuko ditugu lehendabizi eta ondoren, beti bezala, usadiari jarraitu, zuetako askok dakizuen bezala, Eneko Atxak sagarrondo berri bat landatuko du Sagardo etxeko Sagastian, hemen atzekaldean. 24 urte betetzen ditu dagoeneko aurten. Honekin badira 24 edizio orain arte ospatutakoak beraz. Astigarragako alkate ordea, Zorione Etxezarragak, oso datu garrantzitsua dela hau azpimarratuko dugu. Jakin nahiko genuke Astigarraga herriak nola bizi duen gaurko eguna eta jaialdi hau, eta orokorrean 24. edizio hau. Ongi etorri eman nahi dizuet Astigarragako udalaren izenean. Hona gerturatu zeraten guztioi izan erakundetako ordezkari, sagardogile, gonbidatu berezia zaitugun Eneko Atxa jaun horri, eta noski gerturatu zeraten herritar, gonbidatu, kazetari eta bar guztioi. Aipatudan bezala gaur, 24. sagardo berri eguna da. Eta gaurkoan, sagardotegia etxea festa hau hartuko duena zapiain dugu. Aipatu dut egun bezala, 24 urte daramatza Astigarragak txotx denboraldiari hasiera ematen. Honek esan nahi du, azken 24 urteetan zehar, herri honetako talde zein elkarte guztiei, bizilagunei, eta baita gobernuan egon diren alderdi politiko guztiei esker, sagardogilei esker, sagardoaren kultura etengabe bultzatu dugula. Goraberak, gorabera. Gaurkoa, sagardo berri eguna, lankidetza eta elkarlanaren eredu ezin hobea dugu. Asko pozten gaitu, sagardoaren kulturaren zabalkuntzaren alde, guztiok elkarrekin lan egin izana eta lan egiten jarraitzeko gogoa izatea. Horrela jarraitzea espero dugu, eta hemen ikusten zaituztet Hernani, Zurbil, Urnietako ordezkariak. Sagardoaren lurraldea elkarrekin bultzatzea da gure erronka, elkarlanean. Guztion ahaleginean. Hoy celebramos, como he dicho en euskera. Ia urten egin izan diegu eskerron bat, eta horretarako Murgia jauregian sagardo berri egun herrikoia antolatuta dago. Esan dan bezala, gaur arratsaldean 6:00 familientzako tailer berezi bat egingo da, eta ondoren pintxo eta sagardo daztaketa irekia. Eskerrik asko etorri zareten guztioi, gonbidatuta zaudete gaur hasten dugun sagardo denboraldi berri honetara. Etorri zerate Astigarragara, gaurtik aurrera asko etorriko zerate, Astigarragara eta sagardoaren lurraldea osatzen duten gainontzeko herrietara. Ez ahaztu, sagardotegi garaian ere, emakumeren lekua aldarrikatu eta aldarrikatzen jarraitu behar degula esparru kulturan honetan ere. Ondo pasa dezagun, girona sor dezagun, baina azken finean denen artean, sagardogintzaren kultura elkarrekin bultza eta susta dezagun, aberastasunean, errespetuz eta gizatasuna. Eskerrik asko guztioi udalaren izenean. Bai, hala da, gainera, kointziditzen du egutegian eta momentu oso egoki iruditu zitzaigun urtarrilean Madrileko Fiturreko Feria Internazionalean txotxeko denboraldia hasten dela iragartzea, izan ere, sailburuak oso ondo esan duen moduan errekurso turistiko ezin hobea daukagu sagardoaren ibilbidea, sagardoaren lurraldea. Zergatik, Alfredo Retortilok esan duen moduan, bere ezaugarritasun bereziak dauzkalako, turismoan oso importantea da berezia izatea, desberdina izatea, bitxia izatea, eta jakina da Gipuzkoan, baita Euskal Herri osoan ere, gure kultura gastronomikoa berezia dela, baina berezitasun horien artean segurazki gure produktu lokala eta konkretuki sagardoaren denboraldiak espezialki bereziak egiten baitu. Gainera beste bi faktore ere azpimarratuko nituzke, ez? Batetik, aldunditik oso interesatua gaude, ahalik eta modu orekatuenean flujo turistikoak banatu daitezela. Importantea da,
hiriburuak kasu honetan, Donostiak erakartzen duen flujo izugarri hori, baina hori bezain importantea da gero lortzea turismo horrek uzten duen aberastasun hori ariketa modu orekatuenean banatu dadila lurralde osoan zehar. Eta sagardoak eta sagardoaren denboraldiak eskaintzen duen erakargarritasun hori baliatuz, jende asko ekarri daiteke, bai Donostitikan batez ere, Donostiaren erakargarritasunarengatik etortzen diren hainbat turista etorri daitezke. Eta ez bakarrik txotxaren denboraldian izan ere, apriletik haratago ere, jende asko etortzen da, ez? Eta bestetik, desestazionalizazioaren lan horretan, hainbat aldiz azpimarratzen dugun helburu horretan, importantea da urtarrilean, otsailean eta martxoan, hain zuzen turismoak ez duenean hainbesteko garrantzia, sagardoaren denboraldiak eskaintzen du beste erakargarritasun puntuari eta hori ere balioan jartzeko modukoa da. Decía muy brevemente que haciendo mías... Ekin, kalitatezko sagardoaren ekoizpena, bertako sagar barietatearen sustapena eta babesa, eta euskal sagardoarentzako jatorrizko deitura lortzea Gipuzkoako Foru Aldundiaren apostu nagusienetakoak dira, okerrezoa nago ez da, inoa? Hola, da, Nerea, arrazoi getaukazu. Bueno, lehenik eta behin mila esker guztioi, egun pozgarri hau gurekin ospatzea erabaki dezuen guztioi. Eta nik uste lehenik eta behin hori azpimarratu ez, gaur ospakizun eguna dela, sagarra eta sagardoa dira protagonistak, eta nik uste sektorearentzako egun handi badala gaur. Gure baserritarrak urte guztiaren zehar lana egin dute, lan horren emaitza jasotzen dugu gaur, gure sagardo berria, eta lan horri esker, aurten gure sagardotik egitako kupeletan, ia 12 milioi litro izango ditugu, Gipuzkoar, Euskaldun eta kanpotik datozen jende guzti horren zai. Eta horregatik bereziki eskerrak emanen nioke sektoreari, elkarteei, Gipuzkoako Foru Aldundiaren izenean eskerrak, bereziki bai kalitatezko produktu baten alde lan egiten dutelako, eta bereziki lurraldearekiko konpromiso irmo eta serio bat duelako. Nik uste zuk aipatu dituzu hor helburu batzuk, ez? Guk ere Aldunditik gure konpromiso irmo hori berretsi nahi dugu. Eta Denisek aipatzen zuen gastronomian, turismoan produktu berezi bat behar da. Produktu berezia bai, baina beti ere produktu on bat daukagunean, kalitatea zaindu behar dugu. Eta nik uste gure sagardoaren kalitatea ona da, hortan lan egiten dugu, batez ere Aldunditik Fraisoro laborategitik, kalitate hori bermatzen. Eta nik uste kalitate hori bermatzearen apostu handigo bat astelehenean aurkeztu genuela. Jaurlaritzarekin batera, 3 aldundiak Euskal Sagardoaren jatorri izendapena aurkeztu genuen. Kalitate hori areagotzeko. Nik uste bertako sagarra, bertako sagarrondoak, sagardoa ehunekoen gure sagarrarekin egiteko apostua irmoa da, hori ere apostu serio bat da, eta Gipuzkoako Foru Aldundia aspalditi da bilelan horretan. Bertako sagar hori sustatu nahi dugu, gure eskumenen baitan dago, sagarrondoak eta sagarra bultzatzea, eta hori helburu hori iruditzen zaigu garrantzitsuena kalitate hori handiagotzeko eta areagotzeko. Eta horretan gabiltz, batez ere iaz martxan jarri genuen plan bereziaren baitan, bertako sagarrondoak landatu eta 100% bertako sagarrarekin egiteko sagardoa. Y decía que elikagai politikako sailburu ordea ere gurekin dago, Bittor Oroz, mila esker zuri ere, etortzeagatik. Kalitatezko sagardoaren ekoizpenean bertako sagar barietateetan indarra jartzea batez ere eta jatorri izendapena lortzea, horiek dira agian zuentzako erronka nagusienetakoak, ezta da? Bai, horrela da, eta oraintxe aipatzen zuen Ainhoak ez asteleheneko itoa eta pixka bat hor mugarri bada, hortik aurrera gauza asko hasten dira baita, eta helburu bezala, helburu nagusi bezala, hemendik urte batzutara, nahiko gendukena da ziurtatu, kalitate ziurtatua duen sagardo guztia bertako sagarrarekin ekoiztua izatea eta horretarako pausoak ematen ari gara, eta horra azpimarratu nahiko nuke, bat elkarlana, ez? Alkateak ere aipatzen zuen, ez? Elkarlana ze garrantzitsua den, eta nik uste gaur hemen nabaria dela, ez? Elkarlana, alde batetik sektorea dugu,
eta nik ere Ainhoak esan duen bezala sektoreak egiten duen lan eskertu nahiko nuke, zer lan horri gabe ez duizko izango litzeke gaur hemen horrelako produktu bat aurkeztu izatea, eta bestetik erakundeak, baina erakundeak baita bai turismo aldetik, bai nekazaritza aldetik, azken finean danok helburu berdinarekin gaitze, eta nik uste helburu berdinarekin danok elkarlanean gabiltzanean gure helburuak handiak izan lehizke eta gure indarra geldigaitza dela, ez? Eta uste kasu honetan geldigaitza den movimentu baten hasieran gaudela eta horri bultzada handi bat emateko egun interesgarria eta beharrezko eguna dugu gaur. Eta gaur beste gauza bat azpimarratu nahiko nuke, eta da gure ailepuntakoa, o gure neko, ez? Neko hemen izatea guretzako garrantzitsua da. Danak dira, ailepuntako guztiak izan dira oso interesgarriak, baina eneko gure katean nola bat itxe egiten du. Elikaduraren katean, gastronomiak duen trakzio kapazitate hori, geroz eta nabarmenagoa da gure sektorean, eneko hatxa da, gainea gure sukaldarietan, gure produktuen eta gure izatearen, produktuen bitartez, gure herriak duen izatearen nabarmentzioi nagusiki defendatzen duen sukaldarietako bat, eta benetan enekori eskerrak eman, gaur hemen gurekin izateagatik, zatio sagarra, bertako sagarra bultzatzea ezinbestekoa da, baino lotu behar dugu gure gastronomiarekin, lotu behar dugu prestigio handi duen produktu batekin, sagardoaren prestigioa oraindik areagotu egin behar da, beste nitxo batzuk pilatu behar die, merkaturatze sistema berriak bultzatu behar dire, orduan badago horretik eta etorkizunean lan izugarri bat benetan sektore honek etorkizun oparoa izan dezan, eta uste horretarako oinarriak gaur hemen ditugula. Azpimarratu nahiko nuke gaina, ez dela bakarrik Gipuzkoako gauza bat, baita Bizkaia eta Arabako sagardo gile eta sagardo ekoizle guztiak, beste bi foru aldundiak dauden bezala, proiektu hontan babesa ematen eta bultzaten buru belarriari direla, eta benetan eskerrak, danok ados jarri garen hontan, importante izango delako etorkizuna. Bueno, decía que sí, que evidentemente... Sagardo gileen bozera maila, Jose Angel Goñin, mi eskertu ere, urtero bezala hemen izateagatikan, eta zuri galdera importantea tokatu zaizu. Jose Angel, minutu oso gutxi geratzen dira aurtengo txostenboraldiari hasiera emateko, eta noski, sagardo berria dastatzeko. Lehendabizi eneko atxak egingo du, baina berak aipatu baino lehen zer moduz dagoen eta gure aurtengo sagardo berria esan aurretikan, urteroko galdera, Jose Angel, nolakoa da aurten dastatuko dugun sagardo berria? Bueno, zehazteko edo definitzeko hitz batean eleganteak direla, esango nuke nik, ez? Baina, bueno, kalia handikoa dira, gorputzekoa gainera, tanikoa dira urten eta kolore gehiago dute, lehen gurtietan baino, eta batez ere dira oso aromatikoak, ez? Afrontatuak. Eta gaina, esango nuke elegantea direla, azken amaiera dutelako seko antzeko puntu bat, oso elegantea esan dizela, eta gero txinpartare oso nabarmena basuan, agerikoa du, oso txinparta politia eta fina. Eta bueno, hori katea nola dan, aurretikan esan da bezala, katean izaten da, eguraldiaren arabera, nola izaten da uzta eta bar, eta komentatzeko esango genuke aurten irregularra izan dela, gure arteko sagaztiak eta batzuk produzio aldetik onak izan dituzte, produzio onak, bestatutan eskaizantzean, eta bueno, esan dezakegu heldutasunare berandu xagoa izan dela, lehen gurtietan baino hala ere horra aipatu den bezala produzio aldetikan Juan Errotekoen tankere izan dela. Bueno, le preguntaba, gehiago, errex esaten da, baina asko dira, Sagardo etxearen museoan izan direnak horiek. Eta ateak zabaldu du zituenetikan, ia 100.000 bisitari jaso ditu. Urtetik urtera Sagardoaren lurraldeko erreserbak goraka doaz, horixe da tendentzia, eta bisitariak ere bai. Nik uste pozik egoteko datu batzuk direla, ezta? Bai, esan bezala eta leheno nire aurretikan aipatu dituzten kontuetan zertuta, kontuen hartuta, ikusten da turismoare gero eta protagonismo gehiago hartzen ari dela. Eta momentu honetan ez da jendea bakarrik etortzen txuleta jatea edo sagardoa probatzera, ez? Pixka bat hori ustarketa bat egiten da beste esperientzi batzukin, hor turismo esperientzia da, aipatu da baita, eta gero beste hainbat ekintzare badira antolatzen direnak, dauzkagun paraje hauek kontuan hartuta, menditsua, eta bueno, badira hainbat ekintza antolatzen direnak, bai hemendik, Sagardoaren lurraldetikan, Santiago mendik bueltak emanez, edo bizikletan paseoak emanez hemen inguruko herriak, leheno hitzarmenak aipatu dira, hemen inguruko herriekin, Zurnieta, Usurbil, Arranekin,
Eta nik uste herri politak eta historikoki ere aberatsak direla eta ezagutzeko modukoak, ez? Hortik aparte ere, esperientzi berrik ere aipatzekoak dira, urtero beti saiatzen gera gauza berrik egiten, eta hor badira esperientziak Albaola eta Koriona bisita eginez, gero errematea sagardote batian eginez, ez? Eta baita gaztandegia, eta lasoterapia eta holakoak ere kombinatuz egiten diren uztarketa batzuk, eta nik uste esperientzia horiek ere osotasun batea iristen direla sagardotegiko bisitakik kombinatuz oso ondo. Bueno, Jose Angela, como ha comentado él, Eneko hatxa da bera. Eneko, kontatu behar diguzu nola hartu zenuen konbitea, gaur gurekin protagonista izatearena, eta baita ere, sagardozalea gotezaren, ala ez, sagardoa erabiltzen duzula zure sukaldean badakigu, baina gero honetan gustatzen zaizu sagardotegietara joatea, Gipuzkoara etortzea. Egun danori, lehenengo gauzi gureten esan, eskerrik asko danori, niretzako ohore handi betalako euren agotza izatik gaur. Ohore bat da, baina danan ganetik responsabilidade handi bepe bada. Sagardo eitxea juten dugunien, bai guzti egiten jatke sagardote izetara joetie, festa bat izaten dalako, ondo pasetan dugulako, sozializatzeko era eder bat alako bai, hainbat eta hainbat lankide euskagu kanpotik etortzen direnak bezeroak ere bai, eta gure kulturaren zati txiki bat erakusteko era erakargarri eta polit bat dalako bai, baina esaten dut, responsabilidadez betetako eguna daren diretzako, horreaz gain, badakitelako sagardo txotx bakotxien atzien zer egoten den. Historio politik egoten die, baina historio gogorrak bai. Denboraldi luzeak, krisiak jotakoak ere izango dira asko eta asko, eta ez da erraza izaten. Eta gaurko egunean nire izena aurretik jartzea eskertzen dizuet, zure berba politik bai, baina nik gura uko nukena da, Eneko hatxa gaur ekoizleen bozera maila baino ez da. Ohore bat da, oso pozik nago eurekin egotiarren eta eurekin soka berberetik tiran ibiltziarren, baina batez argi buruten haitxira, hori ez, ni gaur terresna txikitxo bat nazela, euri lagunduteko, eta hainbeste maite duten nire lurralde hon eta nire kultura goraipatzeko egun edala. Gaur beste aletxo bat jarriko duzu, ze gero badakizu Sagaztian lan hortuko duzula ere. Bai. Hori gero zeago izango da, amaitzen ari gara eta amaitu aurretikan, zuei izan emango dizut, ez dakit norbait galderaren bat izango balu.